zure izena? Aizata. Aizata. Zeizen politia, Aizata. Firas, egunero gezur txikiren bat botatzen alduzu? Ez. Ez. Egunero ez, baina batzutan igual bai. Batzutan. Batzutan normala. Egin bat dugu traoskartu orduan. Bota, Firas, hartu. Hau da, egistar. Egiaren edabea. Hau edan, eta ez duzu gezurrik esango. Edan lasai. Ah, maravilla. Zuk Aizata jarriko altzenioke kasku hori irakasle bati? Ez. Ez, zergatik ez. Zergatik irakasleak ez dute gezurrak esaten. Firas, imaginatu eskola ez dela existitzen, bale? Zer egingo zenuke egunero? Futbola jolastu, garberara joan. Nora joan? Garberara. Garbera. Aizu, noizbait lagun bati zerbaitetan lagundu aldiozu? Bai, bokadillo bukatzen. Bokadillo bukatzen, oso ongi. Karo, berak ezintzun bukatu eta zuklak lagundu zenion, Aizata, hori da lagun hona izatea. Inoiz, gezur txiki bat bota duzu zigorrik ez jasotzeko? Igual, txiki-txikiren bat zerbait egintzen nun eta... Behin. Behin, klaro, aizu, kubion artean. Ispiluan jartzen zarenean horrela, aurpegi arraroak eta jartzen ari duzu horrela, parpiska bat egiteko edo. Ez. Igual egun batean Aizata, bazen euken katxon joko bat, Bai. ba, normala da. Hori denok egiten dugu, denok. Gogoratzen duzu zure gurasoen urte betetzeak? Ez. Harrapatu dit. Ez dut aspaldi galdera hau egin, eta egin nahi dut. Ni Aizata horrela begiratuta guapo al naiz. Bai. Esan egia, Aizata. Horrela begiratuta guapa naiz. Ez. Ez, eskerrik asko Aizata. Bai. Eta noizbait etxean bakarrik espilura begira egin dituzu superheroien poseak? Firas, egun batean egon zinen, horrenek esaten du bai ez. Horrela, galtzerdi zikinak, Aizata. Galtzerdi zikinak. Galtzerdi zikinak konturatu dabe. Gordea dituzu, hoe azpian. Igual egun batean, gorde zenita. Labadorara bota beharren, hoe azpian sartu. Firas, así você me mata. Ai, Firas, guai. Ai, se eu te pego, delícia. Bizitza zukutun eta ez gelditu, maite duzun hori hartzen duzun arte.